Bernardo Atxagan Obagakoak liburun da, kontatzean bezala, asteasu noain dela urte mordo bat intzan apustu bat, zahar batek eta gazte batek egin zuen. Zaharrak apustua botazion gaztia, baiet Iturri honi ehun buelta azkarra eman gaztia baino. Kontua zen, zaharrak Iturrian bueltan, barruko zirkunferentzin eman behar zitula ehun buelta eta gaztia berriz kanpokoan. Eta kalkuluak atea zateatzea, ehun bueltetan 500 metroko aldia edo hola, gaztiak 500 metro gehioin behar eta noskioa zaharrak iraztun. Eta idea hortatik antiaka, erabakien muskerra egun honetan apustuei berreskuratzea nola bat, baina individuala izan partez eta halako kompetentzia eta sortu partez bikoteka beste giroa sortuko zala pentsatu genuen. Eta orduan erabakien bikotekako izen ematea irikitzia, eta batek barrutikan 10 buelta eman behar izatea Iturria eta besteak kanpoko zirkunferentzitikan. Eta hortikan sortua eta azken finean giro politia sortzia zen helburua, alaxe sortua, 7 bikotek parte hartu du, ikusmira politia ondo eta oso guztua gaudeatea danakin. Osteun aldea horre ginen taldean alkarri esanez, jende gutxi apuntatu zala, norbati tiak hasi beharko inula, baina azkenian gaur goizian 4 apuntatuta zeuden eta momentun bertan beste 3 bikote apuntatzia lortu deu, pixkat tiraka baino, eta espero du, hemendik aurrera datorren urtetan egitioa deu, jendia gehiago animatzia eta gaztiak pixkat sartzen digoaztin ala, korrik egite zuztia eta berdin parte hartzia. Aurrenengo urtea daiteana, joan dela egun gutxi kontuatu ginen esan ziuenen, da ez genuen asmondik egi esan ateatzeko, baina komentziti dugu eta bira, ezken irazten bukatu. Konflitu biharko dugu. Hemen bi borobil daude, barrutikan da beste kanpotikan, eta batik emartzun barrutikan 10 buelta eta beste bikoteak kanpotik ez da 10. Eta hori, pixka zaila, etxean mareatzen, eroitzen behintzat. Eta ondo junda, así que ez gara batek jatzen. Aurrenengo klasifikatorian 3:19 segundu bion gehiketa, eta finalen egia esan ez da hitz hobetu deun, zehose hobetuko genuen. 3:17 edo horako bat. Distantzi ez da hundia, baina asuntoa leku gutxien buelta asko eman behar, eta lan bat gauen parrandain ezkeo, igande goize koste ite hemen bueltak abitza, baina ez, gusta bilikea. Hemen azkenia, gaztia gaude, baina edun tartean gutxi batzuk, pareja batzuk animatu dira, baina gehiena gaztiak azkenian. Gazte jendia animatu beharko ustela? Emorko dio horrea. Ez da, improvisatu ba. Improvisatu. Hemen egia esan hor baino gehiago terrazan ordu gehiago sartzeiteko eserita kaina jartzen, baina ez. Onde saltze Iturri? Ez gara kejatzen, kopatetxea, así que... Pariari irazio, eman dugu baina, así que importante. Importante, kopa baina.